Eguerdion, Joseba, hemen gaude Bilboko Aldezarrean, hau da Berton Taberna, ni Amaia naiz eta erakutsiko dizuet. Bertonen historia pixkat berezia da. Familia izan ginen, aita ama, neba eta laurok, baina asmoa berezan belaunak errehabilitatzeko klinika bat sortzea. Baina, lokala geneukanean ja, proiektua etzan aurrera atera, eta orduan topo egin genuen lonja batekin, taberna lizentzia batekin, eta obra egin genuen, eta esan genuen, egiten dugu, eta saltzen dugu, edo alokatzen dugu, edo jakintzazu, ze hau ez da gure mundua, baina heldu zen irekitzeko momentua, ez genuen saldu ez alokatu, beraz esan genuen, irekiko dugu eta aurrera egingo dugu. Eta orain ja, bi dauzkagu. Berton eta Berton Sasibil dagoela justo parean. Hasieran espezialitate asko geneuzkan, karo, gu berriak ginenez mundu hontan, gauza berri asko egin genituen hasieratik. Eta geroztik irauten dutenak batez ere dira solomillo pintxoa, fua pintxoa ere bai, pintxo guzti hauek beti momentuan prestatzen dira. Gero daukagu txuleta brasan ere, kriston fama hartzen ari dela, ze daukagu brasero berezi batzuetan guk patentatu duguna, ekidin egiten dugu ke asko egotearena, eta taloa bururatu zitzaigun egunero egitea. Konturatu ginen Santo Tomasetan eta olako data puntualetan jendea talo bila etortzen zala, eta orduan baki genuen egunero jartzea taloa. Bertoneko historioa kontatu dizuegu eta orain joango gara sukaldera gure pintxo goxo bat prestatzera. Ni Iñaki naiz, hemen lanen egiten dut, eta gaur egingo duguna solomillo txanpona foie pantxarekin. Eta oso erraza da. Pirper berdea daukagu, solomilloa, ogi pizkatxo bat, eta foie. Pintxo honen berezitasuena, momentu justu guztuare egiten dugu. Nahi baduzue, goa sukaldera. Lehenengo, piperra egingo dugu. Eta bitartean, solomilloa eta ogia, ere pizkatxo bat, plantxan jarriko dugu. Egun batean, egin dezakegu 40 edo 80, foie jarriko dugu plantxan, emango diogu buelta foari, jartzen dugu foie goian, gatza pizkatxo bat botako dugu, gorria utzi behar da, gorria, eta gero jartzen dugu ogia, ogia ere, eta bukatzeko piperra. Bueno, Joseba, espero dugu gustatu izana gure solomillo txanpona foarekin plantxan eta hemen itxo egiten zaituztegu Bilboko Aldezarrean Bertonen. Aio!